Aurreko bideo batean sortu genuen matematikarako ebaluazioarekin zerikusia zuen adarra, eta hor sortu genituen hainbat jarduera. Bideo honetan ikusiko duguna da jarduera horien kalifikazioa nola egin. Horretarako, joanen gara irakaslearen kuadernora, kalifikazioak, jarduerenak. Hemen, agertuko zaiguna da, egun horretan dituguen saio guztiak eta beheko aldean agertzen dire arloak. Kasu honetan, matematika LH6A. Behin klikatzen dugunean, ikusten duzu hemen, gerta daiteke, ikusten duzu ez dagoela jarduerarik ez dela agertzen. Izan daiteke, jarduera horiek ebaluazio batera asignatu gabe daudelako, baina hori ez da, zenik ziur nago hala jarri dituztela, baina baita ere, izaten alda, ikusten duzu hemen 3. ebaluazioa agertzen dela. Kasu horietan, iragazi behar dugu. Eta iragazi honetan, aukeratzen aldugu zer nahi dugun ikustea. Kasu honetan, nik 3. ebaluazioa ez dut ikusi nahi dut bakarrik lehendabiziko ebalaketa ikusi, jarduerak hor sortuak ditudalako, eta behin lehendabizikoa aukeratu dutelikan, eraten aldiot, ze kalifikazio motak hartzen alditudan, denak utziko ditut, hemen ere, markatzen alditut bakarrik nahi dut jarrerarenak, ariketarenak, edo klikatzen aldut nahi dutena. Eta baita erraten aldiot, ze datatik ze data arte nahi ditudan ikusi. Kasu honetan, nik markatuko ditut lehendabiziko balaketarekin zer ikusia duten jarduera guztiak. Onartuko dut, eta ikusten duzu. Ja hemen, agertzen da, kasualiadez nik hau haundia egin dutenez, agertzen da onaino. Baina berez txikitzen baldin badut, ja agertu beharko ziren guztiak. Orduan, hemen dago nire matematikako lehendabiziko balaketarako zuhaitza. Ikusten duzuen bezala badire jarduera batzuk kalifikatzen aldirenak, eta bertze batzuk ezin direnak kalifikatu bataz bestekoak direlako eta berak automatikoki egingo dituelako. Nik hemen jartzen baldin banaiz, ikusten duzue grisez agertzen dela zer egiten dion referentzia. Idatzizko buruketen bataz bestekoa eginen du, idatzizko buruketen frogekin. Kasualiadez bat dutenez, bat dago grisez. Baina nik 3 froga eginezkero agertuko ziren 3. Ahozko buruketetan gauza berbera. Eta joaten baldin banaiz edukien bataz bestekora, aidartzen grisez edukien azterketak. Buruketen bataz bestekoan, ja, erraten dit aidela hartzen, bai ahozkoen bataz bestekoa eta bai idatzizkoena. Orduan, aukera bat izan daitekenik nota finalera joan, eta klikatu ezkero hemen, irekitzen zait kalifikazio guztiak hor sartu alizateko aukera. Eguneroko lana ez, baina nik uste rubrika bat delako. Bertzeetan nik sartzen aldot. Eto, baita ere, joaten naiz banan-banan egiten. Edukien azterketan, lehendabiziko ikasle honi adibidez, jarriko diot 6 bat. Idatzizko buruketen frogan jarriko diot 8 bat. Ahozkoetan berriz 5 bat. Eta ikusten duzue, nola pixkanaka beraia bere datuak kalkulatzen hasten dela. Faltako zen eguneroko lanari buruzko nota. Rubrika bat denez, hemen klikatu ezkero, ja irekitzen zait rubrika baloratzeko momentua. Eguneroko lanean, erranen diot, egunero lan egiten duela, nozbait despistatu ebili den arren, esfortzuaren adetikan, bikain asko esfortzatzen da, eta interesa eta motivazioan erdiko zerbait jarriko diot. Onartu ezkero, ikusten duzue, ja berak kalkulatzen ditela ja nota finala. Ikurronek erraten ditena da, kontu zibiltzeko ez dudala gorde. Beraz, gorde hemen, gorde botoiari eman beharko nioke. Eta gordetzen baldin badut, berak ja erranen dit, ikasle honek nota finalean 6,72 duela, eta bakarrik nik egin beharko dutena da hor erabaki edo 6 bat edo 7 bat den. Eta horrela funtzionatzen du jardueren kalifikazio sistema honek. Bertze gauza bat jakiteko, kalifikagarriak diren horietan, badut aukera
ikasle egiteko baita ere, edo badut aukera ere ikasle guztiak, azterketa honen ikasle guztiak baloratzeko. Hemen klik egin ezkero, joatela naiz ikasle denak egiten. Bueno, modu ezberdinak dire. Itzultzeko beti, itzuli. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.